Honetan, estatu batuarrek, noski, ondo babestuta dituztelako, ez dituzte inoiz, adibidez, Nazio Batuen Erakundeko erresoluzioak bete, eskatuz geratzeko kolonien afera hau, edo beste bat gauzekin, ez? Eta horregaitik, momentu honetan, oso importantea da ikustea Israelek urratsez urrats, pasadan 17an egin zuen lege nazionala, edo, konstituzio, nolabaiteko konstituzio bat, non argi esaten du Israel dela judutarrentzako bakarrik, ez dela beste inor judutarrak ez direnak, eta hizkuntza hebreira izango dela bakarrik, ez? Beraz, argi eta garbi ikusten dute, beraien legedian ere, ez dela egongo inongo aukerarik beste inok han bizial izateko, ez? Orduan, beraien politika da munduko judutar guztiak nolabait Israelera erakartzea, eta arabiarrakota eta haien lurraldeekin geratu. Eta Theodor Herzl, sionismoaren sortzaileak esaten zuen bezala, Israelen helburua, eta esaten dute, gainera, oraingo politikariek eta historikoki sionista guztiek esan dute, ez? Eufratesetik Nilorako estatu bat erekitzea. Osea, Siria gainean, Jordania gainean, Palestinan, eta hainbeste lurraldea hartuz, ez? Beraz hori da helburua, helburu historikoa, eta horiek daude bere modura hildo hori garatzen. Gainera, aipatu duzu, ez da? Orduan argi galitu behar da, Israel ez dela gobernu judutarra, estatu judutarra ez da, baizik eta sionista argi gelditzeko, eta Israelek giza eskubideak urratzen daramatza urteak, eta egia da, hainbat edabideek, gerra edo gatazka hitza erabiltzen dutela, Gazan gertatzen ari denari erreparatzeko, baina indarko relazioa ez da berdina. Palestinarrak, arabiarrak dira zapalduak dira, historikoki egon dira zapalduak, badira ere 3 milioi palestinar diasporan, gordeta, ez, bai Libanon, bai Jordanian, beste Sirian, ez dutelako izan gaitasunik beraien etxeetara bueltatzeko, beraien lurretara bueltatzeko. Ikusten baldin badugu Palestinako mapa, 48tik hona, ikusten dugu nola doan apurka txikitzen, eta ikusten dugu zelan Cisjordania momentu honetan da gruyer gazta bat bezala, zuloz betetako gazta bat, ez? Dana arresiz inguratuta, Gaza ere bai, eta, geto batzuk dira, ez? Bigarren Mundu Gerran Varsoviako getoa izan zen bezalakoa, batez ere Gaza, ez? Orduan, palestinarrek duten gaitasuna kolonialismo honi aurre egiteko oso txikia da. Ez dute armarik, arma gutxi dituzte. Eta egia da, palestinarren artean ere egon direla liskarra handiak, ez? Hamas nolabait Israelek utzi zuen Hamas garatzen sasoi batean, lehenengo intifadaren sasoian, orduan Palestinako askapenerako erakundea ahultzeko, ez? Hor, zeuden alderdi laikoak, ez? Al-Fatah, Frente Popularra, Frente Demokratikoa, eta bar, ez? Eta Hamas islamismotik beste abertzaletasun mota bat garatu zuen, diru laguntza handiekin, Saudi Arabietik eta bar, eta orduan Gazan batez ere kriston oihartzuna eduki zuen, unibertsitatea montatu zuelako, hainbat zerbitzu sozial garatu zituelako, eta Gazan Hamas oso indartsua bada ere, Cisjordanean Fatah eta beste erakundeak dira indartsuenak, ez? Orduan, gertatu izan da, historikoki, 2006tik 2004an Arafat hiltzen dute, envenenatuta, eta 2006tik aurrera hauteskunde batzuk ematen dira, Hamasek irabazten ditu, eta orduan kongelatu egiten da egoera, ez? Fatah oso gutxiengoa dauka Gazan, orduan Gazan Fatah eta Hamasen artean liskarrak sortzen dira, Cisjordanean kontrakoa gertatzen da, eta 5 urtez badaude enfrentamentu zanguratzuak. Gertatu zen, 14tik aurrera bakeak nolabaiteko akordio batzuetara iristen direla, baretzeko, kondutan eduki behar dugu ere aginte autonomikoa edo Fatah garratzen duen gobernua oso ustera dela, eta momentu honetan ez daukala ere gaitasun bat nolabaiteko erantzunkizun nazional bat hartzeko, ez? Erakunde nagusi bezala, ez? Orduan, Hamasek nik uste dut momentu batean hori egin duela, ez? Nolabaiteko bandera hori berak hartu du, ez? Egon dira, nolabait, izilik, Hamasek gainera errakuntza handi bat eukizuen, ze Sirian, Siriako gobernuaren kontrako matxinatuen alde egin zuen, beste palestinar batzuen kontra ere bai, eta orduan hor liskarra handiak izan ziren Sirian, eta nolabait, Hamas egon da, esango genuke, izilik orain arte, ez? Baina meretzian, hor ere Siriako gobernuarekin badirudi berrartu zituztela harremanak, egin zuen nolabaiteko konstrikzio edo saiakera bat,
Eta bai Iranekin eta bai Hezbollarekin, ze karo, kontutan eduki behar du bere hori este liga bat dala, ez, karo. Gauza badira arabiar suniak, beste gauza badira arabiar txiiak, eta beste gauza badira persa txiiak. Ze iraniarrak ez dira arabiarrak, dira persak. Orduan, bueno, hori guztia beste egun batera gutziko dugu. Baina lortzen da nola baiteko akordio bat, eta horregaitik nik uste orain arte egon direla isiltasunetik aldatuz, teknikoki edo taktikoki garatu egin dituzte erantzuteko modu oso imaginatiboak, eta horregaitik zazpian egin zuten ekintza handi hori izan da izugarrizko revulsiboa. Momentu honetan Israelek ja karetak kendu du definitiboki, danok dakigu zer dan Israel, ikusten da argi eta garbi. Kontutan eduki behar dugu, egin zuten erasoa oso handia izan zela, eta jende askok esaten du, eraso terrorista bat izan zen, egia esan kibutzetara sartu ziren eta jendea hil zen, baina kontutan eduki behar dugu kibutz horietatik, daudela Gazatik 2 kilometrora, direla kriston bergelak, kriston leku paradisiakoak, Gaza erabat suntzituta zegoen ja, eta hortik hainbeste urtetan kibutzeko kide horiek egon direla katalejoekin ikusten nolako sarraskiak egiten zituzten abioiek Gazan, ez? Zerbeza batzuk edaten eta ikusten hori, ez? Orduan, hori ez da justifikatzeko ezer, baina argi dago ere gauzak kontatu behar dira izan diren moduan, ez? Orduan, kolonoen jarrera beti izan da supremacista, ez? Beti pentsatu dute eta pentsatzen dute, sionista kolono guztiek, hango lurra haiena dela, jangoikoak emandakoa dalako, eta hango biztanleak direla haien esklabuak, morroiak edo gutxienez bota behar direnak, ez? Eta hori da momentu honetan gizarte israeldarrean, ez osoan, baina gehien batean, pentsatzen duten modua. Hala ere, entzun da, ez da, Israelgo estatua demokratikoa dela, eta bien bitartean, palestinarrak terroristak direla, eta hori, hainbat edabiteetan entzun badugu. Hor dago beste maltsurkeri bat, ez? Ni gogoraziko dizuet, gogoratzen duzu irailaren 11, estatu batuetan. Irailaren 11, estatu batuarrek planteatu zuten mundu mailako gerra bat terrorismoaren kontra, eta nortzu ziren terroristak, Al-Qaeda eta islamistak, ez? Ordutik hasi izan Afganistaneko gerra, Irakeko gerra, Irakeko gerra gainera aitzaki maltzurrekin, ez zen egon zuntzipen handiko armarik, guztiak dakigu ondo historia hori, ez? Eta justo orain, 30 urteia pasatu direnean, Al-Qaeda da estatu batuaren morroi, estatu batuaren tresna bat Sirian adibidez, edo ISIS ere, izan da, ez? Orain, gauza bera gertatzen da Palestinan, ez? Palestinarrak terroristak dira, atentatuak egiten dituztelako, baina kolonoak egiten dituzten erasoak eta hiltzen duten jendea eta kentzen dizkieten lurrak horrek ez dira inoiz kontutan izaten. Hau da, Israel, estatu demokratiko bat dalakoan, agian daukalako ziurazki mendebaldeko antolatzeko modu antzeko bat, badirudi guretzako estatu referentzial bat izan behar dela, eta arabiar guztiak desastre bat direla, baina hori ez da horrela. Benetan estatu demokratiko bat Siria izan daiteke. Sirian multikonfesionalismoa nagusi da. Kristauak eta musulmanak bizi aldira legez eta inongo arazorik gabe. Israelen ez. Israelen debekatuta dago erlijio bakarra. Kristauak ere zapaltzen dituzte, ez bakarrik musulmanak. Kristau armenioak, kristau ortodoxoak, Belenen eta hainbat tokitan eta Jerusalenen gauza bera gertatzen da. Hau da, Israelen kolonialismoa supremacista danez, ez dauka inongo pase demokratikorik, da guztiz zapaltzailea, ez? Horregaitik, egiten den hausnarketa hori zer dan terrorismoa eta zer ez oso maltsurra da. Momentu honetan, aztertzen baldin baditugu 30 urte horiek lehen aipatu ditugunak, ikusten dugu nola estatu batuarrek eta beraien aliatuek nola erabiltzen duten kontzeptua nahi dutenean zerbait justifikatzeko. Adibidez, Siriako terroristak ez ziren terroristak, ziren askapenerako iraultzaileak, ez? Eta beste esparru batzuetan terroristak dira. Hori oso ondo dakigu gure herrian, baina hori horrela da, ez? Eta beste gauza bat oso esanguratsu, ez? Theodor Herzl, ere, sionismoaren sortzaileak, 1888an esaten zuen, eraiki behar dugu Palestinan baluarte bat, mendebaldeak Asiako barbaroen kontra, mendebaldeak nolabaiteko defentsa bat izateko. Eta han izango gaituzue judutarrak defentsa horretan, ez? Dira hitz profetikoak, ez? Azkenean Israel gaur berez betetzen du paper hori, ez? Da nazioarteko ordenu berri honetan, da aldatzen ari den, geopolitikoki aldatzen ari den ordenu berri honetan, non Asiako lurralde askok aginte modu indartsu bat garatzen ari direla nazioarteko harremanetan, komerzioan, eta Txinak, Rusiak, Indiak, beste estatu batzuek BRICS esaten direnak, ez?
BRICS hasi ziren 5 estatu izaten, dut hori 31 estatu dira. Orduan, mendebaldeak horretan kezka handia dauka, ez? Bai, Europa dagoela lerrokatuta guztiz estatu batuekin, eta estatu batuak ikusten du bere barneko egoera oso gainberakoa dela, oso arazo handiekin dagoela, eta beste alde batetik sortzen ari direla beste elementu asko, gaur egun berak kontrolatu izan duen ordenu guztia, dudan jartzeko, kuestionatzeko. Horregaitik honek atazkak ere logika horretan ulertu behar dira, ez? Azkenean, Palestinakoak ere dauka zerikusia Iranekin, Palestinakoak ere dauka zerikusia Siriarekin, Ukrainiakoak izan duen ikusia Rusiarekin, eta ez? Hor dagoz, hainbat lerro aztertzekoak, ez? Mendebaleko gobernuek gainera behin eta berriz errepikatu dute Israelek baduela eskubidea bere burua defendatzeko, jarrera bat babestu dute G7ko estatuek, eta adierazi dute Gazan eten humanitarioak egiteko eskatu dute, ezta? Baina hori bai ez dute su-etenik eskatu, nola erreparatzen diozu horri? Hasteko ez dute su-etenik egingo, helburua dalako argia, esan dute argi eta garbi, nahi dute Gaza utzitu. Beraz, ez dute zu-etenik egingo. Beste datu bat da, ez daukaguna mahai gainean, ez da agertzen, baina erresistentziak kontuetan eduki behar dugu, hau ez dela Israel eta Gazaren arteko gerra bat. Parkatu, Israel eta Hamasen arteko gerra bat. Hau da, Israel eta Palestinan arteko gerra bat. Erresistentzia hitz egiten dugunean, Hamasi buruz hitz egiten dugu, baina baita ere beste erakunde guztietaz. Erakunde guztiak batuta daude eta urriaren 7ko ekintza hori ez zuen Hamasek egin zituzten erakunde guztiak. Ez dira geldituko eta ez dirudi hain erraz ari direla lortzen beraien helburua. Gazan sartu dira, Gaza oso txikia da, baina aste bete baino gehiago daramate 2 aste iaia lurreko ekintzekin, eta ez dute benetan hainbeste kontrola lortu, ez? Jarretzen dute bombardaketekin, eta hor ez dago hain garbi hori hain erraz lortuko dutenik. Eta Israelek eskubidea duela bere burua defendatzeko hori oso eztabaidagarria da. Hasteko Israel dalako inposaketa bat, nazioarte mailan planteatu den inposaketa bat, non hasieratik ez ditu Israelek bete nazio batuen erakundea jarritako baldintzak. Beraz, ja hasieratik dago erabat lekutik kanpo. Honek soluzio bakarra dauka, nire ustez, oso zaila da, baina hori izan behar du, eta klaro, gertatzen dena da, Israelek daukala estatu batuaren babesa, bestela, eta Europaren babesa. Baina Israel izan beharko litzateke kontutan eduki behar dugu, 8 milioi besterik ez direla, 9 milioi Israeldar. Eta nik uste dut, hor planteatu beharrik litzatekela, estatu palestinar bakar bat, liburu zurian 1999an planteatzen zen bezala estatu bakar bat, palestinar eta judutarren artekoa, azken finean, estatu multikonfesional bat, non judutarrak, musulmanak, kristauak danak bizial izan daitezken, demokratikoki, eta sionismoa ideologikoki eta sionismoan partaide guztiak epaitu eta erradikatu. Nazismoarekin egin zen bezala, Bigarren Mundu Gerraren ostean, ideologia perverso bat dalako. Supremacista dalako, arrazista dalako, eta batez ere giza eskubideen kontrako ideologia erabat argia, ez? Beraz, hori egin daiteke, oso jende gutxi da munduan hori defendatzen duena, boteretsua hori bai, baina ez dira asko. Eta hori da soluzioa, Palestinako estatu bakar bat, ez bi estatu, hori ikusi da ezinezkoa dela, Israelek ez du inoiz bete hitzartutako ezer, osea, beti jarraitu du kolonizatzen, jarraitu du palestinarrak zuntzitzen, eta horregatik argi dago hori izan behar dela irten bidea. Baina... Palestinarrek sarraskia pairatzen eta hegoaldeko gobernuek alde batera begiratu dute bitartean, ezta? Eta aipatu duzu, ez, estatu palestinarren sorrera, errefusiatuen itzulera, eta estatu zionistaren desagertzea edo ezinbestekoa bada utopikoa ere izan daiteke? Utopiarik ez da existitzen munduan, ez da nago inventatuta, baina... Ez, benetan mundu demokratiko bat eta eraikitzen ari baldin badira, hori da irten bidea. Ez dago besterik. Ezin da, sionismoa benetan da, hemengo arazoa sionismoa da. Ez da, palestinarra gaiztoak direla, pobreak direla, zikinak direla, ez dakiz direla, ez, arazoa da, sionismoa dela. Benetan arazoa hasieratik eta sionismoaren historia benetan ezagutu ezkero eta sakondu ezkero konturatuko ginateke gaur egungo esaten diren astokeri guztiak, politikari guztiek esaten dituztenak, bai Israelen eta kanpoan ere bai, erabat logika horretara lotuta daudela, ez? Eta nire ustez gainera, da oso importantea beste gauza bat, ez? Gure erantzunkizuna, ez? Gure gizarte bezala, historian inoiz ez dagoen gizarte bat, gaur egun bezalakoa dugun gizarte honetan, non enbeste aukera ditugun informazioa jasotzeko. Eta gara, munduan inoiz egon den gizarterik akritikoena. Ez dugu inongo
maliziarik benetan gure modura pentsatzeko, ez? Jarraitzen dugu lobotomizatuta, markatu dizkiguten kondukta sozial batzuk garatzen, ez? Goaz asteburuetan zentro komerzialera, kirola egitera, oso ondo bizi gara, bueno, kezkatzen gara presioen olioaren presioagatik, eta hori bai egia da, baina, bueno, dana denez Ukrainako gerraren errua, ba, jazta, ez? Badaukago ja arrazoia, eta listo. Baina hau gertatzen ari dena momentu honetan ezin dugu gutxi pasatzen. Itzen ari dira, 150 ume egunero, astokeri bada, bueno, ja ez da bakarrik hiltzea, horko pertsona guztiek ja burutik ja ez daude, sano, ez da posible hortik aurrera, hor kriston lan egin beharko litzateke benetan jende horrek beste modu batez bizial izateko askatasunez eta lasaitasunez. Eta niretzako daukagu erantzukizun itzela, mendebaldeko gizarteko kideok, horren aurrean. Eta ez da bakarrik mobilizatzea, mobilizatu behar gara, joan behar dugu manifestara, baina joan behar dugu ere gure politikaria exigitzera. Politikariek daukatelako hori aipatu nahiko nizuke, gizarteren erantzukizuna aipatu duzu, baina gure ere ekarrita nola baloratzen duzu Euskal Erakundeek hartutako papera eta jarrera? Bueno, argi dago, hemen dana dago, makailo guztia salduta dago. Gure herrian mobilizatu egin gara kolono bat Gazako mugetan kibutz batean hildalako, eta, bueno, bai, hori tamalgarria da, baina pertsona bat hildalako ari gara mobilizatzen, eta beste guztia isiltasunean geratzen da. Eta hori ezin da onartu. Hor ikusten da non dagoen zoru etikoa, hor ikusten da non dagoen benetan hitz egiten diren, hitzutzekin hitz egiten diren baloreak, ez? Nire ustez, momentu honetan bat egin behar dugu Palestinar herriarekin, da urgentea, ezinbestekoa, edozein mobilizazio da ona, tabernetan, dendetan, eskoletan, unibertsitateetan hitz egin behar dugu gai honetaz, plazaratu behar dugu, esplikatu behar dugu zer den sionismoa, jendeak argi eduki behar du nondik datorren gatazka hau, eta hau dela, gainera, gatazka bat beste herri asko zikindu egiten dituena. Osea, eske hau benetan desproposito izugarri bat da, 20. mendean garatutako desproposito izugarri bat. Eta imperialismoa eta kolonialismoa benetan da hemen gakoa, ulertu behar dugun gakoa. Eta uste dut ezinbestekoa dela, ni oso urduri nago gai honekin, egunero ikusten ditugulako berriak eta gauzak, eta benetan oiukatuko nuke, mesedez, urten gaitezen kalera, politikaria exigitu behar digu zintzotasuna. Pedro Sánchezi, Borrelli, von der Leyeni, horrek dira gure politikariak, Urkullu, danak dira gure politikariak, hor egon behar dira, lehenengo lerroan, kalean, hau salatzen, eta gainera, bihotzez, ez egiten duten bezala, gauza batzutarako oso moral eta oso diskurso etiko handiak, baina gero errealitatea hor gordin dagoenean isiltasuna, ez? Azken finean gu lerrokatzen garelako norekin, imperioarekin, estatu batuarrekin, eta ez dagoelako inongo askatasunik. Gogoratu behar dugu Europan, Alemanian, Bigarren Mundu Gerratik ona, indar armatua estatu batuarrak daudela. Italian ere bai, Espainian ere bai. Bueno, horrek zerbait esan nahi izango du, ez? Ez da bakarrik OTAN barruan gaudelako. Horrek dauka bere pisua, ez? Eta horregatik Europa ez da askea. Europar Batasuna ez da askea bere politika garatzeko. Eta Estatu Espainola gutxiago, eta Euskal Komunitatea eta Nafarroa gutxiago. Beraz, exigitu behar dugu, moralki momentu honetan ezinbestekoa dalako kalera ateratzea. Eta barkatu, zeberotzen naiz. Eskerrik asko, Gabriel, tarte barik gelditu gara, badakit luz egon gaitezkela gai hori buruz hitz egiten, beste behin batean izan beharko da, eskerrik asko Gabriel Eskurdia, geopolitika ikerketa taldeko kidea, eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, bai. Nik ez dut inoiz izango buskeko mugikor bat. Inoiz ez dut estreinatuko mugikor bat euro baten. Black Fridayn eskuratu honor bosge bat hilean euro baten truke zuntzarekin eta mugikorrarekin Euskaltelera etortzeagatik. Eta bezeroa bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Mimoz prestatutako plazerrak. Gozaitzazu. Etxekoekin. Oskara. Eskuratu zure otarra. 3 bebikoitza oskara.eusen edota 943 37 20 10 telefono zenbakian. Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 226. atala.
Erreportaje nagusia grabatzeko Beasainen izan gara, eta bertako entsegu lokaletan topatu ditugu Gilda taldeko Anabel, Amagoia eta Maialen. Beraiekin batera, Basati disko berrian murgilduko gara. Hitzbitan atalera berriz, Urtzi Iza gonbidatu dugu, soinu teknikari eta musikaria. Bere gustoko disko, areto eta kantuen inguruan aritu zaigu laburrean. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Basati diskoa ezagutuko dugu. Goierriko Gilda taldearen bigarren diskoa doa honakoa. Eta lana gertutik ezagutzeko, Beasaingo entsegu lokaletara egin dugu bidai. Gaur gurean, Gilda taldea. Begiak itxita ikusten zaitut irekita, ezin dut begiak itxita ikusten zaitut irekita, ezin dut. Amagoia, Anabel eta Maialen dira Gilda taldeko kideak. Gilda taldea gea eta 2008an sortu zen taldea. Aurdundik 2022an plazaratu genuen lehenengo diska, egin albora izenakin, eta oain aurten Basati EPA berria aurkezten nahi gea. Beasaingo gea eta Anabel Azkagoko, eta hemen Goierri inguru muitze gea gehien bat. Ni Anabel naiz eta Gilda talden jotzen dut gitarra. Ni Amagoia naiz eta ahotsa eta bajua jotzen dut. Ni Maialen eta bateria jotzen dut. Bai, printzipio baten hori da. Elkartu ginen eta musika iten hasi ginen, lehenengo bertsio batzuk, eta pixkate instrumentutan pixkatre batzeko, eta hasi ginen, eta gero hasi ziren pixkanaka abesti eraikitzen eta sortzen, ni pixkat letran fijatzen nintzen, Anabel pixkat musika arlon, eta hola hasi ginen. Nere kasun eta Amagoian kasun behintzat, gitarrako birakasen bitartez, erromeria talde baten. Gildan aurretik daukeun esperientzia txikia hoi da behintzat. Gutxi da, baina oin Gildakin bai pixka soltagoa pixka gehiago, baina bai, behintzat hori ikasteko eta asko balio izan digu. Nere kasun ez, lehenengo aldi, hau baino lehen ez errez. De hecho, honen aurretik genuen bateri jotzen. Behaiekin hasi nintzen pixkat, behaiek hasi zienen abestik eta sortzen, proposautziaten aber nahi nun taldea sartu, nire bai, bateri bat zeuketen, instrumentu ez zeuketen, eta santziaten nahizu ikasi eta venga, palante, eta hasi nintzen poliki, eta guain arte. Gilda taldea 3 emakume musikariz osaturiko banda da. Izan ere, Gilda emakumeek agertokien duten presentzia eskasari aurre egiteko sortua da. Tokiak eta eszenatokiak hartzeko ideiaz. Bai, printzipio baten hori nahi genuen. Emakumez osatutako taldea sortzea. Baina, egia da, Maialen aurretik, Zumarrako Andoni bilizala gurekin, Anabelen bitartez ezautu genuen eta etorri izan, eta denboraldi baten gurekin jotzen neuntzan, bateria jotzen. Eta onartzen genuen, ondo, baina gero egia da, lanagatik eta utzin gintun, orduan gure asmoa zen emakume bat etortzea. Hemen Euskadi mailan daukeun panorama ikusita, ondo daola, baina duele mutil banda asko animatzen dienak eta oso ondo iruditzen zaigu. Baina, faltan botatzen dugu ere, hori emakume talde ez kriston arrakastatxu, baina bai, gaztetxetan eta jotzen. Orduan esan genuen, zatik ez gagu ere animatuko eta egiten deuna pixkat plazaratzen, Bai, egia da aurrek urteko biran koinziditu genuela hainbat emakume musikarikin eta postekoa da, baina gehien bat oraindik gu espektadore bezala jute geanen kontzertuketa ikustea, gehien bat gizonezkoak ikusten dira, orduan nik uste oraindik badaola lan aiteko eta rekorridu handie oraindik ibiltzeko, eta Ginger, gure taldetako badala. 2022 urtean kaleratzen da taldearen debutekoa. 8 kantuz osaturiko Egin albora lana. Kafea
batzuk deskartatu genitun, eta geratu ginen 8 abestikin, eta grabatzea pentsatu genuen, bai. Behin 8 kanta hau egin duzkela, grabatu nahi genuen norbaitekin, eta nik behinat Antxustegi ezautzen nulako, bere bitartez behakin grabatu genitun, 8 abesti hauek. Nire esperientzia gaina behakin aurretik zetorren, baita Mikel Kartonekin grabatu genuen biok, beinatek eta nik akordeoia joan eta beha basua, eta Zaldibiko baserri, bere baserri, beha han bizizan baserri hortan grabatu genuen, keston esperientzia politietatza gaina. Eta oaingo hontan izan da pixka baita hola etxeko ia bezala. Bere etxeen grabatu dugu, baita egiako lokal batzutan baita grabatu genuen, 3 batea, instrumentuk eta gero abotsak banaka eta hola. Orduan izan zen pixkat txekoiagoa, ez dakit. Bai, hola izan zen. Guk hemen ensaiatzen genuen, eta orduan hasi ginen planteamendukin, benga, guazen abesti grabatzea, nahi genitun pixkat txuku neuki ez guretzako gehien bat, ilusio dituztugun eta grabatu genitun eta hoendik kontzertu bat behar eman gabe. Osea, bai, lokaletik, estudioa, eta grabatzetik pixkat altzazitzaigun kontzertu pare bat eta horra zitan gure bira, lehenengoa bintzat, bai. Bai, hori da, gero hasi ginen hori kontzertuk ematen, balio dute kolektiboari esker, hasi ginen, lehenengoa izan zen Galdaka hon, eta azoka hortan sartu ginen, eta diskoa aurkezten nahi ginenez, gonbidatuk izan ginen hor jotzeko. Eta hori izan zen lehenengoa, Urduri egon ginen, eta, karo, hori, kostazitza egun, baina seitu oso eroso sentitu ginen holtzan, eta bazeron hor zerbait jarraitzeko ematen ziguna. Musikalki rock giroetan kokatzen da Hilda taldea. Oraindik soinu propioaren bilaketan dira, baina geroz eta argiago dute musika norabidea. Nik esango nuke hasierako diskoa behintzat ez genekiela oso ondo gure buruen nun kokatu. Eta kanta horiek niko hain entzun da adibidez, gehatzen dizkigu oso flojo, eta gero holtzan eta zuzenekok eta probatuta, bai sentitu genula, gustatzen zaiguna da pixka ondo pasatzea holtza gainen, lagunak etortzen dizkigunakin, eta orduan guri gustatzen zaiguna da pixka abesti kainerogo batzuk jotzea, eta hortik dator pixka aldaketa hau, oain 4 abestiko epe hontan, abestik izatea kainero xegok edo gu, hola sentitu dugun lako, hortik dator. Eta orduan, epe berri hontan konkatuko genuke pixkat rock generoan, igual gehiago, eta aurrekoa ez hainbeste. Aurrekoa ez dakit oso ondo nola esan, egia esan ez dakiket genero bat hori kotkatzeko, baina bai nahi izan deula pixka bat tiratu rokea gehiago. Bai, Anabele komentatu duen bezala, abestik ematen du beste karril batetik jotzela. Guk ere jotzen ditugunen, ensaiatzen deunen, notatzen deu diferentzi bat jotzeko garaien, askoz gehiago disfrutatzen dugu, askoz gehiago, baina bai, gehiago disfrutatzen dugu abesti berrik, bai, teknikoki baita beste gora bera batzu dauzkete, hori estanda batzuk, eta nik ustez jotzeko baita, divertigarriko die, baita ere. Basati izeneko disko berria horren adierazle argia da. Taldearen zuzenekoak indartzeko sortuak diren 4 kantu berri dira. Bai, hori da. Abesti horiek sortu ziren pixkat zuzeneko ibei da. Zuzenekoa pixkat eskaz gatzen zitzaigun, eta nahi genuen gure zen zerbait sartu, gure kantak sartu nahi genitun, eta orduan hasi ginen baita abesti hauek garatzen eta kontzertutan sartzeko. Orduan
bai, ondie, sortze prozesua beste bat izan da, aurreko diskakin konparauta. Orduan, indar gehiago daukete, eta igual teknikoki ere zerbait garatuagoa da, ez? Bai. Kantu zirriborroak besapean, Fredi Pelaez soinu teknikariaren gileritzapean grabatzen dute lan txikia, Beasaingo Potxoko estudioetan. Bai, bueno, lau horiek oso argia zien. Orduan edo zan pixkatitxoin eta ea zer gertatzen zan, edo hauek ja polit zeuden, ondo zeuden, gustora gauden hauekin, eta grabatu eta gero ikusiko deu, aurreragoa bertze gehiago gertatzen da. Orduan hori erabaki genuen eitea, eta hau da hontan Fredi Pelaezekin itzen genuen, eta beha justo libre zeon, eta hau da hontan pentsau genuen grabatzea. Bai. Prozesua ere luzeagoa izan da, bestekin konparauta aurrekokin. Oaingo hontan Fredikin izan da profesionalagoa, hola zein da, klaketakin indeu, hori egutako gauza berria zala, eta jarraizkigula pilak baita, berta junginen hola, bueno, a ber, nun jarriko naiz jotzen, ez? Baina beak pixka markatzen zizkigun pausok nola zien, soinue behartzona eta eskatzen zigun behartzon guztie, baita hemen lokaleko jendek baita lagundu digu instrumentukin eta amplikin eta gauza teknikokin. Eta adibidez Fredikin baita hortaz aparte, beak baita bere iritzi ematen zigun, adibidez, bukaera batzuk, ez? Bukaera batzuk diskon daudenak bere bitartez ditugu pixka beak lagunduta, gu genduzkenak orain digu ez geundelako konbentzituta egual, bukaera hori ondo gusten zitzegun edo ez, orduan beak baita hortan lagundu digu. Eta gehatuan erantzuna, ni behintzat oso pozik nago. Bai, detaile batzutan bai, hori da, tono aldaketaren bat ere onda, eta, bueno, baita oso argi eskatzen zigun, abertze nahi genuen egin, zeintzan, ez, eta orduan hortan insistitu digu, eta guk ere horregatik buelta bat eman diogu. Batzutan, bueno, etortzezea, jotzen duzu, jutezea, kontzertu bat ematezu, baina batzutan ere, geratzea eta esatea, a ber, zer nahi dugu, nola nahi dugu, zehaztasun maila pixkat handigoa. Eta hortan lagundu dugu. Pentsarazi bezala egin zigun, bai ez. Junginen oso, nabelek esaten bezala, junginen da, venga, nun jo bar deu. Eta esan zigun, a ber, baina ez nahi zuen lortu, ze soinu nahi dezu hemen, eta esan genuen, klaro, planteatu zizkigun galdera batzuk, guk gure buru ez genizkionak egin, eta oso politia izan zen bai, eta igual momentu pixka frustrantea, ez, lehenengo aldieztan hola iten genula. Kostatuta egon bai. Bai, baino egie da, eta Nabelek esan duen bezala, emaitzakin oso pozik gara, bai, gauzak oso ondo ingen itun behakin, bai. Utero bat hilda gure auzoan, behingoz berrio bat egunkarian, auzoan tabernatan okindegian, azibili gure artean bizi direla. Marrubiak udan beloiak neguan, elefante bate izatuz tiro batez botxoanan, kontsumorako emakumeak, hiruakin erosten da nahi den guztia. Kantu bakoitzak istorio bat kontatzen du. Musikalki ere, Hildaren eremu ezberdinak azalduz. Diskoa zabaltzen du aurrera egizu kantak,
Eta, bueno, kanta hau lasaietik hasten da, idazteakoan transizio bat izan zen nire bizitzan, eta, bueno, aldaketa eta agur esateko modu bat izan zen abesti hau. Orduan, lasaietik hasten da, eta gero bai, daola olako estandatxo bat, ez? Eta azken finean, bueno, mezua hori da, naiz eta olako duelo antzeko pasa agurrak, eta, bueno, azken finean aurrea eiteko modua bilatu behar dela, eta hortago, asko gustatzen zaigun abestie da, eta zuzenen oso ondo, gustoa, eroso da gaude jotzen. Putero bat hilda, a ber, oso mezu argi daukela, oza, ez mezu nahiko argi da, baino, bueno, pixkat esaten do, ez, momentu baten, oza, bizi gala momentu hontan sistema baten, oza, ordaindu bari maikezu, zer gauza erosia ikezula ematen dola, ez? Letrak esaten duen bezala, erosia ikezu edozein fruta temporada guztitan, junda ikezu Afrikako ez dakiz herrialde eta elefante bat erosi bakarrik hiltzeko, erosia ikezu emakume bat, direktamente, emakume baten uteroa, ume bat, emakume baten sexue, osea, eritxe gehala puntu batea, kapitalismo sistema baten bizi gara, baina oso gordin eta oso itxusi, ez? Orduan, uste oso garbi esaten dola emakumeen esplotazio sexuala ez zaigula gustatzen, oso gertutik eta oso fibrasko ikusten digun asunto bat dela, eta nik uste oso zuzenen seinalatzen dola, errudun, azken finean dela puteroa, ez? Demandaik ez baleo, elitzeke ofertan beharra egongo, eta orduan, oso hoxe, argi eta garbi. Bai, Mariasun dator putero eta gero, nahiz eta putero badaukera inbesteko sakon, mezu sakona, Mariasunek aldiz badauke oso mezu azalekoa, egia esan abesti honek deskribatzen du emakume bat, guk Donostian ikusi genuna behin, eta atentzioa dituziguna, eta bere estena horri buruz indeun abesti bada. Eta emakume hori oso berezia iruditzen zitzaigun, eta abesti hau netzako oso divertigarria da, asko gustatzen zait jotzeko eta kantatzeko eta disfrutatzen dugu. Bale, eta bukatzeko, oraindik leporaino abestia daukeu, eta bueno, hau ere lasaietik hasten da, eta gero ere esan da, ez? Eta bukatzeko ere polita iruditzen zitzaigun, hola ondo bukatzen dalako, eta mezua ere antzera, ez? Batzutan, batxeteka ibili behar dela bizitzan, zure bidea iteko, eta bakoitzak sartzen dan lekutatik ateratzeko, eta hori, bai. Lanaren diseinua Anabelek egin du, taldeko gitarrajoleak. Diskoaren izenarekin erabaldotua dago artelana. Hasieran hori esan duten bezala putero bat hilda izenburua nahi genion jarri album honi, baina diseinua egin da gero, pixkat violentoa iruditzen daigun, neskatila txiki bat putero izenaren ondon. Orduan, basati hartu genuen baita oraindik leporainoko hitza, eta baita polita gustatu zitzaigun baita pixkat esan nahia baita englobatzen zitulako ondo lau kantak, gure ustez. Diseinuak dauke suge hau, neskatila eta basati izena, azkenen elementu nagusiko horiek die, sugea basati izateagatik, eta neskatila hau nire lehengusina da baita, eta orduan jarri genien modelo bezala, eta pixkat elementu horiek nola jarri diseinun, kostatu zitzaigun pixka bat, baina atea genuen, eta emaitza pila gustatu zitzaigun. Landu genuen asko, eta lortu genuen zerbait gustoko ateatzea. Diska hau da balio duteko bildumaren barrun sartuta ona, kodifikazio bat daukate, gure kasun hau BD12 da, eta balio duteko web horrian barne salgai dago, han eskuragarri, eta gure bitartez baita
Instagrametik edo baita hemen dauzkegu jenderi emateko, baina, bai, 5 eurotan. Diskoa kalean zuzenekoetan sakondu nahi dute. Agertoki gainean gustora sentitzen dira, eta bertan erakutsi nahi dute entsegu lokalean egindako lana. Bai, hori da justo gure asmoa, kontzertuk eta zuzenekok ematea alden neurrin eta behar dienak. Bueno, nik esango nuke disko hau niretzako dela lan bat borobiltzea eta ez hainbeste agian aurrerantzean jotzeko baizik eta indeun lana pixa borobiltzen duen diska bat izatea. Eta nik adibidez nire etxen eukitzea trofeo modura, niretzako kasi nahikoa da. Baina, bueno, noski kontzertuak jotzeko aukera balin badukegu honen bitartez, asko hobeto. Nahi deuna da jo, ondo pasa, ambiente politia da ontokitan jo, ez dauko helburu espezifiko bat, nahiko genuke disfrutatzen jarraitu eta aldan tokitan jo. Rage Against the Machine, batez be, nire bizitzen egondan talde bat izan dalako, hasieratik, igual nera bezaroan ezagutu esan dituen talde eta estilo lanapora generikoetatik, ez, gero ja gauza konkretu batera pasatu nintzen beraiekin, bai mezuaren importantzagatik, bai musika eta soinuengatik, ez, eta netzako naiz eta gaur egun igual ja inbestez konektatu ez, musikari bakoitzaren aukerekin eta baina bere momentuan netzako bere bizikoa izan zen. Honi milaka buelta egon naz emoten eta beste milaka buelta eman dizkiot eta gaur goizean beste 2 buelta begillo, metroan okurritu zait disko bat, da Nine Inch Nailsen Year Zero. Ez da berez Nine Inch Nailsen diskorik ezagunena edo ez klasikoena. Etorri izan nerera, momentu oso konkretu batean, azten nintzen niapur bate soinuarekin eta musikaren zentzu sakonarekin, apur bate solasean, eta hasieratik amaiera arte, jaso nuen, oso disko eklektikoa da, eta suposatzen dut denborarekin berriz agertu izan zait, hori kasitako guztia. Honetan, azken momentuko baita okurrentzia bat izan dut eta zentzuzkoa, uste dut. Rihanaren Don't Stop the Music, batzutan kantuak pertsonak bezala direz, dakitzen zan, 2 pertsona batzuk juten direnak, baina gero bueltatzen direnak, eta kantu hori joan izan da, bueltatu izan da. Eta etzako izango litzateke kantu komertzialaren adibideriko berena, zentzuriko berenean. Ez? Zelan kantu simple bat, gauza elementu gutxiekin, eta botx oso garrantzitsu batekin, eta gainera sampleo batekin baita, ez dakit osotasun desberdin bat sortzen duen, ez? Eta netzako gainera kuriosidade zoan da gutxi, nabaritu nuen zelan Otoiren azken kantuetan, agertu dan antzeko gozatxo bat, eta kuriosidadatik entzatu izan dute kantu hori esaten. Letra baino, igual idazle moduan ez, nire garaian bintzat eta gaztetasun horretan jaso nuen oso ondo Gorka Urbizuren apur bat, lirika guztia, ez berez igual esaldi bakar bat. Eta gero orokorrean, igual, kanpora ikusita, Rage Against the Machinen kantu baten agertzen den esaldia, Under Riot, bide Rhyme of the Unheard, izango litzatekela entzuten ez ditugunen matxina da, izan dadila beren herrin. Nire bizitzan, bai musikari moduan, bai ekoizle moduan eta bai teknikari moduan, Bulk izan da oso talde garrantzitsu bat, ez bakarrik beraiekin dutenagatik, baizik eta nik beraiekin ikasi duenagatik, eta batera sortu dugunagatik. Eta netzako Julen Alberdi gitarrista izango litzateke, ez dakit. Nik gitarra jotzen nuen alde leku batetik, esan da, ez? Eta nekien non baitera joan nahi nuela, baina ez neukan oso argi eta bat bere,
musikaren konprentsioa eta bere gitarraren erabilpena, apur bat arakatuta eta gero beste zenbait referentekin batera. Oso garrantzitsua izan zen, ere apur bat musika berriz aurkitzeko edo, berriz murgintzeko, era desberdin batean. Zango nuke Gernika orokorrean. Beti sentitu izan dute Gernikan oso bultza handia, bere momentuan enkorerekin, lagun on asko deko da zor, eta azkenean leku bat ez da, espazio bat baino ez, eta gero ja jendiagaz beste gauza bat sortzen da, eta Gernika bai Astra, bai plazan, bai Paragirrean, dibentzat hori Iruretan egon naz bakarrik, oso gogorapen polita. Audiofilo bezala, izango balitz erantzuna, atabal izango litzateke dudarik gabe. Bai lan egiteko eta bai entzuteko da pasada bat lekua. Da pasada bat eta ez dakita beste planeta batean sartzea bezala baino. Baina aldi berean beti pentsatzen dut dala oso aseptik. Orduan, hor dago apur bat erdiko puntuak. Bilbon antzokiak, gaur entzun. Dudarik gabe. Berriz ere, apur bat bisailkapen horiekin jarraituz, esango nuke kanpoko taldetatik Barakaldon ikusi nuen 2006 urtean Muse, B-aretoan, super-aretoan, leku oso handia, baina oso jende gutxi egon zen, kontzertu baterako, eta atean nintzen hortik, gauza desberdin bat sentitzen, igual aurretik ikusi nituen kontzertutik. Eta gero, apur bat, hauste punto horiek bilatzen, jo zuten Berritxarrak eta Lisabok, hor Getxoko Portu Zaharrean. Eta ni ez nintzen Berritxarraken fana, momentu horretan, apur bat, mania baino, baina, ez guztiak zeuden horri buruz hitz egiten, da, beti nahi dozu egin ez, apur bat planta hori. Eta momentu horretan, ulertu nuen, horrek zentzu bat zeukala, Lisaborena ez nuen ez da ulertu ere, onerako, izan zen, ingelesez overwhelming, deitzen dutena, apur bat, ez dakit, ezin nuen oso ondo prozesatu, eta hori izango itzateke. Lehen diskoa berez, Spice Girlsen Spice World izan zen, ez dakit ez da zein urtetan atera zen, baina nik ez dakit 8-7 urte izango nituen. Eta zango dut baita, nahiz eta gore egun ez entzun, baina rebindikatzen dut baita olako popa. Azkenean gure zainetan dago, gehu garai honetako pertsonak gara, eta olako musika baita jauzi izan dugu, eta beti dago zerbait ikasteko, ez? Eta gero nik berez konstienteki erositako lehenengo diskoa, egonaz ondo kalkulatzen eta Matrixen lehenengo kantu sorta izan zen, lehenengo diskoa izan zen. Eta horretan, Deftones, Marilyn Manson, orain arte nire inguruan egon dizen, talde horiek aurkitu nituen. Erosi duan azkeneko diskoa, txartuz gogoratzen, ondala hilabete batzuk izan zen, eta Slipknoten hirugarren diskoa zen, Volumen 3, de Subliminal Verses. Ez dut inoiz izango musikeko mugikor bat. Inoiz ez dut estreinatuko mugikor bat euro baten. Black Fridayn eskuratu honor bosge bat hilean euro baten truke zuntzarekin eta mugikorrarekin Euskaltelera etortzeagatik. Eta bezero bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ongi etorri! Aste bat berriro ere, Zozoak Beleari podcastean gure hemengo Gasteizko Soto Ilun mamuz beterikoan. Kaixo, Laura, zer moduz? Kaixo, zer moduzu? Ni urduri. Ni pixka bat mozkor, baina bueno. Zar dadila gure estudiora, DJ famatu eta ospetsua, Lamia Mari, txalo bero bat! Inoiz zen duzu beldurra heldu izateari? Naiz pertsona bat, naiz ume bat, jolasten helduen munduan, eta ez den nahi. Jolasten ari naiz eta galtzen ari naiz. Galtzen ari naiz, bai, total. Eta jolasa ez da heldua izatea, jolasa da
egotea jolasten eta ez deskubritzea ez dakizula zeiten aizean. Total. Osea, hori da jolasa. Rentaitorpena, bai. Bueno, es que zer da hori. Zenbakiak. Batetik 10 zeinen ondo itxendazu, sukaldaritza. 4. Etxeko ordena mantendu. 10. Finantzak. 10. Beste jendearentzako sozialki disponible egotea. 1. Hori ditzen da antxietatea. Zurekin dena hasten da, galdera luze batetik, galdu egin nintzen ezin jakin noiz da zergatik. Brisak hartu zituen orduan atxak. Astez aste luzatu ziren. Arnasatxak. City